gure soldatak 120 jaitsi dira, gero eta pobreagoak gara. Plantillaren erdia baino gehiago ordezkoa gara. Murrizketa kontziliazioan, ordezkapen falta. Lan kargak gora eta gora, gu itota, eta gure lan osasuna ez da zaintzen. Irakasleetan LOMLOE kurrikulum berria, digitalizazio formazioa, inposatutako aldaketa gehiegi eta baliabiderik gabe. Hezitzaileetan gure lanaren funtzio akademikoa ez da baloratzen. Aurreskoletan kontratu prekarioak, desplazamenduak, egonkortasun falta. Unibertsitatean ere, erretiroen murrizketa, kanpusetako itxiera, irakasleen egoera geroz eta larriagoa da. Esparru hauetan ELA ez da lehen sindikatua, eta benetan borrokatzeko aliaturik ez dugu. Baina hezkuntzako sukalde eta garbiketan ELA lehen sindikatua da, eta garaipenak badaude. 10 egun greba ostean, privatizazioari ateak itxi dizkiogu, eta ia 500 langile kontsolidatu ditugu. Ez da kasualitatea, ELAk indarra eta lidergotza duenean garaipena daude. Zure sektorean lorpenak nahi badituzu, hobetzeko baldintzak sortu. Martxoaren 28an bozkatu ELA!